unibertso propio eta berezi bada azoka. Molekula txikienetik masa handienera denon lotuneetan dago Durangoko azokaren gakoa. Azoka sormena da, ideiak, pentsamentuak, ametsak, emozioak. Azoka zabaldu eta erakusteko leihoa da. Etorri Durangora, gozatu euskal kulturaz, literaturaz eta musikaz. Topatu jendearekin eta egin herri. Eta itzuleran, eraman kultura etxera. Zure egun orokora, euskal herriko zure bazterrera. Gaur denok dugu argi kultura dela gure herriaren oinarria eta gure herria janzten duena. Gaur ere badakigu kulturak beharrezkoa duela ikusgarritasuna, sortzaileek beharrezko dituztela erakusleihoak. Zorionak, plaza hau eraikitzen lagundu duzuen guztioi. Barrire zera, gaztaina silberak saltzea, gabogaban osparutzeko, maite zaituenan onduan.